Bueno, kaixo, eguerdion, eta, bueno, esatea plazerri ikaragarri badela gaur hemen zuekin plazau konpartitzea. Bai, aitze zaitu ongi? Bale, bale. Eske harri eta impresionatzen du, eh? Eta, bueno, ba, galdera, hasierako galdera zen, Hondarrutik ja hiru urte pasadiela, ez? Aur, bueno, bi urte terdi pasatxo. Eta Bilgune Feminista sortu zenetik 15 urte, eta Euskal Herrin ba, mugimendu feminista sortu denetik, ba, ja, 40 pasatxo. Hortaz, hasi nahiko nuke nire hitzartze txikia, unerea dela, Bilgune Feministan izanen hitzeitet. Bueno, indako ibilbidea aitortu eta eskertzen, eta horri gehituko nioke berresten, ez? Bilgune Feminista bain dela 15 urte sortzen da, ambizio politiko ikaragarrikin sortzen da, eta da herri feminista bat eraikitzea, Euskal Herri feminista bat eraikitzea. Gaur egun, nolabait gure misioa, ez, esategu dela Euskal Herriaren buru jabetza feminista, berdin eta zitzeiten aiga. Bai? Baina izkerake bere garrantzie dauke eta hitzek sortzen eta berrasmatzen joatea ere, ba bada guk hasieratik eukiun, bueno, oinarri edo ezaugarrietako bat ere. Hasieran aipatu den bezala. Eta berretxi nahiko ginuke, Hondarrun proposatu ginun, bueno, bagaudela aldaketa ezberdinen aro baten, bizi ereduei lotuta, sistema kapitalista patriarkalak, bueno, bortxaz ekarri gaituela ere, ba, askotariko krisi egoera batera, eta horren aurren, ba, aldaketa nolabait norabidetzea dagokigula, eta feministoi, gure bizitza, gure realitatea, baina baita ere gure lurraldearena aldatu nahi duen guzioiri, eta horregatik berrestenga trantsizio hau feminista izango dela edo ez dela izango. Eta norabide hortan, gaurko egunen zehar, eta azkeneko hilabete eta urte luze pasatxoan, egonga ere, ba, gaur hitzeiten aitugan hainbat eta hainbat elementutaz eztabaidatzen, eta da, trantsizio feminista auspotzeko, indartzeko, behar du boteretze bat, kolektiboa eta feminismotik. Eta nolabait horrek baditu, boteretzearen arlo horrek baditu ari mutur ezberdinek gaur atea dien asko eta asko, eta ez dute errepikatuko idea batzuk ez, bueno, hitzeiten aiga jabetzeaz, alduntzeaz, eskubideez, lidergotzaz, interesez, aukerez, privilegioez hitzein behar dugula ere, intzidentzia politikoaz, eta batez ere bi azpimarratu nahiko nituzketan nire hitzartzea, gure ekarpena, azkeneko hitzartze honetan izango da antolakuntza eta estrategiaz hitzeitea. Hau da, guzti hau artikulatzeko boteretze feminista kolektibo bat itxeko trantsizio feminista auspotzeko ezinbesten estrategia politikoa behar ditu, ibilbide horri bat behar dugu, eta segidan, ba, pixkat gure proposamena kontatuko dizuet, guk irudikatzeu trantsizio feminista hontan denak ga ezinbestekoak, hori hasteko, eta beste alde batetik izango dela nolabait alde batetik behau giar feminista, hemen zufik ere aipatu don giarra edo indarra edo ez, gorputz feminista, beste alde batetik behau antolakuntza, eta gaur egun antolakuntza eta borroka ba oso modan ez dauden arren, ba nik hemendik antolakuntza eta borrokan apologia nahiko nuke. Eta beste alde batetik estrategia, ez? Hau da, aurrera begirako iparra. Eta gure ustez momentu honetan bi erronka nagusi markatzeitu hemendik eta aurrera beide. Alde batetik dela Euskal Herrin buru jabetza feminista zer den definitzeko eztabaida soziala sustatzen seitu behar dugula, askotarikok elkarrekin eta aliantzetan oinarrituta, baina horrek ezinbesten, eskatzen diula ere gaur egungo urgentzia eta prekarizazio egoerei erantzutea, eta erantzutea kolektiboki eta erantzutea elkarrekin. Eta beste alde batetik, badela nolabait feminismoa eremu ezberdinetan dago, esaten aiga, bueno, altxor bat dela gero eta garrantzia edo ez, sustraituta daola eremu ezberdinetan, baina behar duna da,
nolabait eragiteko gaitasuna lortu, intzidentzia politikoa lortu, hau da, zenbat erabaki baldintzatzen ditu feministok gure inguru hurbiletik hasi eta lege arauetaraino, bai? Eta pixkoat horrei erantzunez, ba, erronka ez, erronka izan behar dola nolabait daun indar feminista guzti hori metatzea eta nolabait lidergotza kolektiboak eraikitzen joatea hainbat eremuetan. Eta hortarako ezinbesten behar du seitu oain arte bezala, hau da, emakumeok asterisko ahalduntzen, antolatzen, herrietan, maila lokalean, bestelako taldeetan, eremu ezberdinetan, ez, nolabait aldaketan, ba, gure bizitza, gure errealitatea eta gure inguruaren aldaketan eragingo duen, ba, sujetu politikoak izaten jarraitzeko eragiten seitu behar dula, hori oinarrizko elementu bada, lidergotza horretarako ere, eta oinarrizkoa guretzat da, mugimendu feminista indartsu bat behar dula, eta horrek eskatzen dio gure energia, indarra eta gure habitat hori ba, goxatzen jarraitzea, mantentzen jarraitzea, espazio erosoak sortzea, gatazken kudeaketan ingurun itzeitea, anistasuna, ez, itzeiten dena, ez, eta horri anistasuna sortzen askotan sortzen dituen gatazka, privilegio, kontu guzti hoiei ere, ba, tartea eskaintzea eta hoien ingurun itzeitea, eta, iepa, eta urtaz aparte, eskatzen dio ere bai, ba, kolektibo feministetatik gaindi, arago, bai, eremu ezberdinetan, kazetaritzan, kulturgintzan, literaturan, instituzio publiko politikoetan, lan egiten duten emakume feminista guzioien arteko saretze bat, elkarrezagutze bat, eta elkarrekin nolabait, ba, ba, misio berdinaren baitan, ez, elkarrekin ibilbide horri bat markatzen joatea, eta itxena igan bide bat da, oain aipatzen nahi naizen hau, baino guk hemendik ba, berretxin nahiko ginuke ba, apustu hontan, eta bide horrek, ez, lidergotzak sortzeko bide horrek ezinbesten norbanakoa taldea eta proiektuaren arteko zaintza eskatuko dizkiu, eta batez ere jardun feminista bat sortzen jarraitzea, non hiru oinarri horiek kontutan hartuko dien, eta horrez gain kontutan hartuko dien konpromisoa, militantzia eredua, bizi denborak, eta hemen aipatu dien hainbat eta hainbat kontu. Bigarren prozesu bat irudikatzeu dela, pixkat herritar guztintzako bizitza duinak, ez, hemen aipatu dienak ongi bizitzea definitzen joan behar dugula, eztabaidatzen joan behar dugula, eta hortarako une eta gune ezberdinek sortu behar ditugula, batez ere elkarrekin definitzen eta berdefinitzen eta berrasmatzen joateko zer den zaintza, zer den familia, zer den elkarbizitza, elikadura osasuntsua, ongi bizitzea, ez? Eta hoiek nola berrantolatuko genituzken adostu eta hoiek albidetzeko ze tresna, ze proposamen behar ditugun ere bai, ba, elkarrekin espazio ezberdinetan, espazio intimoenetatik lege arauetaraino, ba, adosten eta eztabaidatzen joan behar dugu. Feminismotik erresistentziak eta alternatibak sortzen bagabiltze, eta ibilbide hontan ba, ezinbesteko oinarri bat guretzat bada aliantzena. Hau da, bide hau, Euskal Herria feminista bat zein izango den guk sustatu behar dugun eztabaida bat da, baino bide hau beste, nolabait beste herri mugimendu, mugimendu sozial, sindikatu eta jakintza esparru ezberdinen arteko elkarlana eta aliantza ezinbestekoa izango da, eta hori sustatzeko apustu egiten seitzea garrantzitsu irutzen zaio. Hirugarren prozesu paralelo bat da gatazken konponbidea, gatazkak pluralean. Hau da, batetik egia da, ba, nolabait askotariko ez, indarkeria jardunga gaur goizen zehar, eta bueno, ba, batetik irutzen zaigu bakearen, ez, eraikuntza kolektiboan, ba, aurrea behide urrats garrantzitsuk emateko ba, unen bagaudela,
hau da, Euskal Herriko testu inguru politiko eta soziala ba, azkeneko urteetan bueno, ba, aukera berrik sortu die, apirilen 8 ere ba, pausu garrantzitsu bat izan zen Euskal Herrirako, eta erakunde armagabetu bat da, ados, baino bakea eta bizikidetza prozesu abiarazi behar du, bai? Biktime guztien aitortza, erreparazioa, memoria, justizia, eta preso eta ieslarien etxereatzea oinarri izango dituna, eta bide luze hortan, gu azkeneko denboatan, aiga nolabait bakearen inguruko, ba, eraikuntza hori ezinbesten, ba, ez dola sinadura batek ekarriko, eta elkarrekin eraiki beharreko epe ertain luzerako prozesu badela. Eta bide hontan, nolabait maigaineratu nahiko ginuke gizarte zibilaz asko hitz egiten dela. Asko hitz egiten da gizarte zibilak eduki behar dula momentu hontan, ba, nolabait protagonismoa eta parte hartzea, ba, gai guzti hauek eztabaidatzeko eta adosteko, baina iruditzen zaio gizarte zibilaz hitz egiten dugunean denak ez dugula ez gala berdin eta hitz egiten nahi. Hortaz, ezinbesten eskatzen diula ere gizarte zibilaren osaketa, bai, kolektiboki berdefinitzea, eta norabide hortan bakea, segurtasuna, desmilitarizazioa, bai, justizia eta bueno, gai hauen ingurun ere bai, ba, adostasunak, ez? Gehiengoen adostasuna lortu behar ditugula, bestela argi daolako guretzat ez dela bakerik egongo. Orduan, bueno, ba, hor gure apustu nagusienetako bat momentu hontan hau da, eta bide hortan bueno, ba, gaur aldarrikatu nahiko ginuke, ba, preso ieslari eta deportatuen etxeratzea oinarrizko elementu badela gaurdanik bakea eraikitzen jarraitzeko. Hori, gatazken konponbideari lotuta, emakumen kontrako indarkeriaz ere hitzein behar du. Gaur egungo errealitate eta ba, nolabait patriarkatuaren adierazpen gordinenetako bat delako eta gure gorputzak zanpatzen ditolako egunero, eta zentzu hortan egia da, ba, badaudela protokoloak, badaude instituzioetako zeak, baina gaur egun oraindik ere ba, erailtzen jarraitzen gaituzte, bortxatzen jarraitzen gaituzte, eguneroko biolentziak kalean, gauetan ikaragarri die, orduan horrei aurreitzeko ere bai, ba, erakunde publikoetan proposamenak esigitzez aparte, ez bitarteko berrik sortzen joatea ba, ezinbestekoa izango da, eta norabide hortan ba, autodefentsa feministaren aldarria inai du plaza hontan, eta guzti hontan, ibilbide guzti hontan, da jo, daukesu entzatzea kriston txapa, inezela botatzen. Trantzizio feminista honek ere izan behar do, eta boteretzea, bada alduntzea eta bada osatzea. Hortaz, hemendik aurrera ere, gure ustez, bueno, gure gorputzetan, komunitaten, lurralden eta pentsamentutan eragin dituen bueno, zapalkuntza guzioin, guzioik eragin batzuk euki ditu, lehen aipatu dien bezala, minek eta zaurik daude ditugu, eta gure ustez trantzizio feminista hau ere izango da bide bat, non espazio ezberdinetan osatze prozesu individual, kolektibo eta politikoak garatzen joango gan. Eta honei eman nahi diu dauken garrantzia eta gure ustez beste prozesu bat gehiago da, eta bueno, ba, aurrera behide, ba, tresna ezberdinek ere bai, ba, bueno, ba, aurre ikusten ditugu eremu honi lotuta. Eta guzti hau, Euskal Herriaren burujabetza feminista, trantzizio feminista guzti honek eskatzen do ezinbesten erakundetze prozesu bat. Bai, izaskun pixkat lehen itzein do ez, ba, bueno, ba, burujabetza, ez, Euskal Herriaren burujabetzaren biden, bueno, ba, irikitzen den, iriki berri den, irikiko den, ez, bueno, ba, fase berri hontan, eta gaur egun ba, demokrazia privatizatzen, ez, guztiz privatizatzen nahi den hontan,
Eta gure iritzi eta proposamenak ba, argi dago oraindik ere ba, sistema, egungo sistema politikoan ba, tarte eskasa duela, baino bai bueno, erakundetzeari lotuta bai maigaineratu nahiko ginuke ba, borroka feministari esker ba, abiarazi diela hainbat eta hainbat bueno, prozesu egia da historikoki mugimendu feministak ere begiratu die, dio erakundeei, politika publikoei, eta horrindako lanai esker, ba, gaur egun berdintasun teknikari ditu, arloak, arduradunek, gure egoeran gaineko diagnostikoak maiganen dauzku, berdintasun planak, eta hoik arautzeko hainbat lege, eta bueno, nazioarteko ebazpen, askotan hitz egiten da ez, ba, nolabait parekidetasuna bermatzeko ba, zehar lerrotasuna, ekintza positiboa, alduntzea eta gobernantza, baino irutzen zaio hala ere, ez? Ba, zapalkuntza patriarkalak ez dela amaitu. Hortaz irutzen zaio sinisten du badugula gaitasuna eragiteko eta estruktura komun eta egitura berrik sortzeko eta norabide hortan komunitatea antolatzeko modue, bizimodue, gure beharrak berpentsatzeko alegin hortan ere bai pentsatu behar du ze egitura administratibo politikotan albidetuko den nolabait gu defenditzen duen bizitza duin hori. Eta horrek eskatzen dio estatuaz, estruktura komunez, eta horiek sostengatzeko behar ditugun ba, egitura eta tresna guzti horietan zere bai berpentsatzea, gure ustez herrik sortzen du estatue. Horregatik izan beharko luke, estatua izan beharko luke berdin a, bueno, ba, gizartearen praktika multzoen isla bat, eta gure behar eta desirena. Horregatik, aztertu nahi ditu, aztertzen nahi ga, ez? Eta ariketa hori etengabekoa da, bueno, ba, ze erakundetze prozesu dauden, eta denon mesederako, ba, egitura komun horiek sortzeko, ba, zein die maiganen dauden proposamenak eta guk ze proposamen defendituko dun. Egia da Euskal Herriko, bueno, ba, ziklo politiko honen aurren, ba, feminismo oinarri hartuta, ba, bagaudela momentu non demokratizazioa eta bakegintzaren prozesuan eragiteko, hoien inguruan pentsatu, eztabaidatu eta adosteko, eta gure ustez trantsizio feministaz abiatu behar dugu, erabakitzeko eskubidearen, bakegintzaren eta estatugintzaren arloan ere. Eta bueno, ba, oain arte bezala seituko ula, bueno, ba, gure amonak eta gure amek ez erakutsi duten modun zu txikitan, bai? Baino behar denen zuk handik epiztuz, bai? Gure eguneroko jardun eta borrokan, horregatik bueno, pazientzia eta inpazientziaren arteko uztarketa batek ere ekarriko dio ibilbide luze ertain epe luzerako bide hontan lanen seitzea. Hemen aipatu den bezala ba, askotarikoak elkartuta, une eta gune ezberdinetan, eta bueno, ba, bilgune feminista hontan berrestera dator, 15. urte hurrenen. Euskal Herri feminista bat lortu arte borrokan seituko ula, antolatzen seituko ula txoko ezberdinetan, eta beti ere aliantzak oinarri izan da. Orduan ba, beste igabe eskerrik asko, eta gora borroka feminista eta gora bilgune feminista.